Kaixo, Nerea Gomen naiz, eta jarraian eskolatik mundura deitzen zaion padleta aurkeztuko dizuet. Bertan, lau zutabe daude, osasun mentala, elkarrizketa positiboa, hezkidetza, eta baliabideak irakaslearentzat. Ikusi dezakezuten bezala, alde batetik bestera mugitzen da, eta baita zutabe bakoitzean goiti behera. Osasun mentalari dagokionez, alde batetik osasun eskolan osasun mentalari buruzko material pila bat aurkitu daitezke, baita ere suizida prebenitzeko gida bat zein bideo bat, ansiedadari aurre egiteko lan-koaderno bat, jarduera ezberdinekin, eta azkenik zeuk esan laguntza telefonoa. Elkarbizitza positiboari dagokionez, jarduerak proposatzen dira baita ere gelan lantzeko. Txibatua izate eta laguntaskatzaren arteko ezberdintasun hori lantzeko eta hausnartzeko jarduerak, baita ere autotxosten bani eta eskola, bizikasi aurrera eramateko baliabide pila bat, oso interesgarria, Dianaren dinamika, jazarpena lantzeko, eta horrekin lotuta, Gonder pelikula ikusi ondoren lanketa proposatzen da baita ere. Ziberkidetzarako eta ziberezkidetzarako hainbat proposamen hainbat baliabide daude baita ere, esteka honetan. Eta azkenik Marti Hilda gelan lantzeko, telesailari gelan lantzeko, beste proposamen. Hezkidetza dagokionez, jarduerak daude baita ere, egun berezietarako, alde batetik azarako 25, DBH batetik 3 bitarteko lanketak proposatzen dira, gure eskolan DBH lauen Asun Kasasolarekin beste lanketa bat egiten dutelako. Baita ere, martxoak 8 lanketa hau bai, mailaka, DBH batetik 4 proposatzen da, kazetari eta matxistaren behatokia, eta baita de relatos sigulos machistas aurre iritzi eta aurriteko bestelako hausnartzeko baliabideak. Azkenik, manosferaren inguruko lasestaren saioa. Eta amaitzeko, baliabideak irakaslearentzat aldatetikan dokumentu elektroniko nahipaben bibliografikoak egiteko jarraibideak aurkitu daitezke, baita ere bideoa, musika eta audioak doain hartu alizateko eta materialen ezberdintan txertatu eta erabili alizateko beste esteka bat, soinu efektuak, beste ipuinak eta ipuin audiotan edo txertatzeko oso proposak izan daitezkenak, doako argazki bildumak, Edian, kasu honetan, HH-tik, batxi eta lanbidezik eta bitartean ikaskuntza egoeren banku oso interesgarri bat aurkezten da, eta hezkuntza baliabide ezberdinak. Eta irisgarritasunari dagokionez, arasaken esteka ere jarri dute irisgarritasuna bermatzeko ikasle guztiekin, eta baita ere barrera idiomatikoari aurre egiteko dualia interpreten doako telefonoa. Eta hori da guztia. Mi esker eta espero dut baliagarri izatea.